Saturdeieko koroaren zuzendaria. Bururatu zitzaidanean proiektu hau, hemengo irakasle bat birak komentatu zian, beste instituto batean ere egiten zala, eta orduan hasi nintzen pentsatu nuen zela oso ona umeak kulturara eta abesbatzera. El ambiente que ha habido, lo bien que nos lo hemos pasado y sobre todo con la música ha sido una experiencia única y no la había vivido nunca. Ha estado todo genial. Kontzertu hau prestatzeko egon gara saio desberdinak egin ditu, bat irakasleekin eta besteak ikasleekin irailaren azken astetik gaude asteazkenero 2 ordu elkartzen, 3:30 5:30 eta irakasleekin atsedenaldietan bildu gara.
ateratako ondorioa oso positiboa izan da, ni oso goian nago, oraindik sinistu ezin, eta pizkatxo bat ere lanari zentzua ematen. Eta, umeak ere ikasleak oso pozik ziren eta beraiek eratzen zidaten nahi dutela datorren urtean berriz errepikatu eta beraiek hori nahi badute, ni hortarako nago. Eta, gonbidapena luzatu nahi diot, edo hori apuntatu ahal izateko, ze oso esperientzia polita izan da eta batez ere oso bateragarria Ibaizabal komunitatearentzat.